Mikel Hementxen, sukaldean listo, lanean hasteko prest. Bai, prest gaude, bai. Hori da, mazailak zenen adia? Txerrienak. Txerrienak. Eta Bai, txerria, iberikoa, ez da? Bai. Ikusten dut kolorian, mami iluno da kalako. Bai, pixkat. Iluno ditzitik eta, bueno, goxua gateko. Goxua gateko eta binbiunak. Osagaiak esango dizkizuet. Tomate frijitua, gatza, azenarioa, porrua, tipula, paratxuriak, oliba olioa, koñaka, kaba, ura eta txerri iberiko mazailak. Osagaiak esan ditut eta prestazteko, eta ni launtzeko ere bai. Bo, ondo, gaziko egiten, lehenengo olioa pixka batako, pixka doratu egingo ditu bai, koloria mazaiak. Horia, bai. Vale? Suskandamos, bai. Ba, gatza bota. Bai. Olio pixka batako dio, ameneko, horrela. Gatza. Horia. Gatza deixente, Pixka bat. Saleroso, bai. Ai. Gatxen gorritu. Bai, ez dugu initik azere pasako, Ez, hori galdetu horrezu, baina ez. Osagaietan ez dut izan irina eta betzatu zuzenean, hortxe. Bai, porque gertatzen dena, zeliakuk eta tosima jatetxera jatera, aukera handia dute, bat itinik ez dago jateko. Bera. Apertura oso egiteko do, hori da. ez dago... Hori da. Hori gertatzen zagu, not hartzen daunean, esaten du, zerrei badamaki irinekin? Eta bera, aurrez prestatuta honezkeo, zu izan, lasei jan mazaila. Ez da aramatzate, bate irinikan. Gaina, barazki egin da, saltsa neko lori ez zen dut. Erki da. Bala. Listo. Pongo bera, hemen olio bosko bat dugu. Bai. Barazki egiteko. Zuere martxan. Tongo zera mozten? Bai. Uste bat niko ezin. Listo, batekin nahiko, ez da? Hau, beratzen dei joan bitartean, nire tipula zeituta. Bai, Hora, zaten zara media juliana, osaten zagona, holango moztu dugu. Bai, hori da. Atxuirak, baina, zati txikitan inezko nahiko, ez da? Bai. Bai, gero egingo dugu, birrindu, eta beti bezala txinoti pasa, eta... Bota dugu, batzuia kola, bale? Kola doratuz, dolore pixka hartzeko. Hori da. Bueno, aziran ez zaitu, gaur ez dizut, galdetu nola etorri zean, ni pentsatzen trenez etorreko zinala hau. Ez garko honean. Ez da, gara batean bai. Gazo asko gara ditut, gaur etxe bota. Bai. Estatzen manaiz trenean, bueno, Hori da. Ez gehien bazan trena itatu dut, bueno, gaur egun dakazuelako museo bat oso aktibua. Bai. Naiz eta guan negu partian itxita egon, ez da? Bai, oin, ondala bi aste zuten, itxi irikita do, izan ez, torrezko trena ez dela egiten. Claro. Museoa salido, baina hori da. torrezko Bai, trena museo bezala ikusten da, baina aktibo ez dia jartzen trenak, ez da? Ez. Hori da. Bakarrik talde bat etortzen baldin ma horrela, horrun bai, horrun ja martxan egintzen duten, taldeetako espezialki, baina Go irikizin dute ez zatutan. Aizu, zea, porru ere bai? Bai, porru ere bai. Vale. Barazkiak ikutuzu garritua dela, Bai, garritua da bai. Oso botako aldiot? Bai, bai. Pixka bai. Gaina museoko trena egin da oso politia, Oso, bai, nik ikusta dakate, Bai. Eta gero badaka, bai, hori da. Bai, trenak ere bai oso ondo zaituta, eta gero baitare garaibateko uniformiak ere bai. Bai, denak, hori da, eta gero goiko pixo baitare erloju pila bat. Erlojuak eta... Bai. Eta gaina guan ordulariak esan deunean, nien junitzen egun hartan, larun batero, juten da, zea matea, kuerda matea, askoi. Batzuk dia manualak, hori da. Eta eskuz eman bertzaioa zean, kuerda, eta berak, eguna daka jarrita, zaitzen dunak. Berak bantitxo bai. Eta berak, bai, bat baino goi joi, Beste pixkat? Neko, bale, nekoa. Garti ba. Oli jorire listo. Oli listo doko ya. Bai, eta bitartean gorritu hortxe. Bai, olixua pixkak endugu, bale? Ona berta botako. Kontu zen? Bale, zera. Bale, perfecto. Hori Dituko. Gaur gorritu dituzu, ez da? Zer bitzen, pare batekin nahiko, Bai. Pare batekin nahiko. Bai. Bizineko fote, olioa bero. Bero, que hor, zea... Kolore pixka hartzeko. Bai, hori da. Bueno, museo eta zaigea,
Bai, eta hemen argazki da ditugu, Ikusteko mokuak, bai. Hori da. Oso zarrak dira tren hauek, Osa, tren hauek ez argazki hauek. Bai, argazki. Eta trenak, Trenak galetzen goia, bai. Hori da. Bai. Hau argazki hori da, Hemen trena ikusten da nontan? Alfonso Amairugarren etorri zana, Donostira inauguratzea trena. Hori Osa, tren hori intzuen berriz ja, tren hori inauguratzea. Bai, tren hori inauguro zuten, 1996an. Febreruan. Bai. Eta, etorri zidan, erregia etorri zidan, Alfonso Amairugarrena. Eta horbeak inauguratu zuen, eta hor menu bat egin. Menu bat. Bai. Diputazio batean menu oso handi bat egin zen, Bai. Kompleto. Kompleto, bai. Eta nola zan menua? Menua zan, lehenengo jantzuten, huevos escalfó la regenta, gero jantzuten duten salmoi, bai, izoskiak. Izokia borotzen da. Elaua, Salsa tartarekin, pastel de higaditos, a la Santa Alianza. Zeitzen, Bai. Gero jantzuten guisantes a la casera. Ilarrak. Baserri erara. A la casera. A la casera. A la pintura menua hori, ez dakit nola zan a la casera hori. Ilarrak. Eta gero, pulata, oiasko. Bera. Hori betia baita ere? Ez dakit betia zen, porque zagoan nik pitatzen nuen, arreta zala, porque zagoan guanitxuak, una sala italiana, esaten zagoa. Zuek hori aurkituko zinen, seguramente, papela eta argazki artian, menua, Junitzen espezeki museora, esan ez, baltzagoan ze menu egin zen, inauguro zuten egunean, ze menu jantzuten, untzen pixi interesatuta. Da, junitzen da jantzian bazauela. Ikusi genuen menua bazauela, pentsa genuen menu hori jatetxean. Eta egiten dezu gaur egun? Gaur egun, oin hasi behar, porque entrena ja museoa gelditu dago, eta ja, astizantutan hasiko gara, menu horrekin. Ez da aukera. Emberdu menu hori emberdu, ibili zikete glosatuta. Hori da, bai. Una tortzen dira museoa, jende ume asko tortzen dira, eta pixkat menu hori eskoletatik horrela bine, behazte bukaeran familia goten dira. Familia, bai. Eta gero, menu hori, ipini, pixkat ez dana, porque igual ipini hasiratik egin bi hiru platu hartzeko, claro, ez que garai hartan oso zenduak zian platerak, ez da? Bai. Nahi naketan egin, da nahi ditu, ez da bate problema. Raki ba, bueno, eman dugu kolore pixka. Bai, hartu du ja, eman botako jo, arrotxuri pixka bat. Arrotxuri ja, hori da, bai, eta guztitzeko. Hala. Brandi pixka bat. Brandi jare bai. Flambeatzen duzu? Ez egula. Seguri batzutan flambeatzea eta gustatzen. Zua, espektakulo da. Zura ez tengo hemen, Ez. Listo, koñakare murriztu da. Murriztu da. Bai. Botako diogu, kaba. Kaba, noletan kaba? Gabixo bat. Bai, Este pixeri diferente mergo, Bai. Eta gero hori irateko ere, fresko ere. Barako kameran. Bai, bueno, bale, ondo. Aizu, makinaldiz egin ditugu mazailak, bai, txerrinak, txalenak ere bai, baina baina ezkabaki. Lehenengo alde ezin berdu, Hori da. Hoxe. Hau bat, behin ireki ezko, pixka bota, eta beste pixka eta reservatu, kabaratako. Bai, eta orain ura osala, bi aukera. Ni ura botatzen dio, Bai, gero asko murriztu berdu, eta ja, sabore fuerte. Eta gero baitare kabak ez galtzeko bere indar hori, eta dana, ezta? Bale, urekin orduan kasu honetan nahiko. Tomate pixka batako dugu. Baitare. Tomate petitua, hori da. Horrela. Listo. Zerke egia, Bai. Ez soltura laugarren eguna, eta egatzen da izentzia. Azpitiko kontuak, eta... Hori nintu, sekulera daukan. Hori da. Bai. Entzatuko jo barura. Horrela. Horrela. Listo. Vale? Gutxi egiten, ordu erdi bat olaxe, gutxoela bera. Ordu erdi bat horrela? Bai, gutxoela bera, beti ikutun berda, Bai, zaitzen tartia, ez lagatakun. Ez, bestela. Pixka tapatuko dut? Tapatuta, bai. Gaz pixkate bota bai, pixkate, bale. Horrela. Gatza bota? Ba, listo. Bale, orduan, 20 minutu barru, hemen txengea, bertan, zuek hortzen zaionen, bagatoz.
Ze txura hona, ez da? Bai, oso onak dira, txura onak dugu bintzat, jatekoan ez Bai. da langoia, baina... Zuek esan da baino, denbora pixka gehiago pasa deula, zerratikan, utzi diolako denbora gehiago, eta gero inditugulako txerri mazailak kanpo atea, eta barazkiak eta turbizetik pasa, txinotik pasa, eta gero gehitu baino lehenutik jo, txerri mazailak, saltza irakin eta gero sartu. Oso ondo. Gaur aurreatzen nahi dira. Oso ondo, bai. Ditugulako bi plater, oso interesgarriak, baina lan askokoa. Ba, hori bai. Hori da, bai. Listo. Saltza borrote modu, a ver, zemazkoa da. Eta gindik abakin lehen da biziko eguna da, eta... Goxo, saltza, Ba, oso ona, bai. Beste gio goxoak egiten dira, baina kabak ematen dio, Bai, beste, gaina ez da ameste inuntzen saltza, Ez, Euskarria, mantentzen du, bai. Bai. Horrela. Zuri ditzen zasunean, aurkeztu ingo dugu, Bai, untxe. Vale, Hortxe. aurkeztu, Hemen, hori da. horrela. Hori da. Bai, bizi nahiko. Bai. Bai. Merki. Vale. Listo. Bai. Perejil kiskurra. Piskat, Bai. Lan bitzen gaitu da hemen gauza bat. Utxabaz esaten deitzen zagoena. Nola, utxa? Utxabaz, utxizaliz. Bai. Hau, gure etxean lantzen jo. Abitu? Bai. Eta terreno ere bada, kasu orduan? Ba, txin Pixka, bat mendian txin nola, bat, bako gola mendian txitxiki bat, eta menuan Antxe. gure amagan zaitxitxu gola gauzek eta. Eta han bertan jaiotako ja. Abitu? Berate Kolombiatik etortzen dira. Eta gero azila sartu eta... Bertan olazio oso esatu nun, eta egin zuen landarak, eta han jantu gure ama feliz zaitzen da. Bai. Da, hemen, hola bitu. Eta hori izaten da arbola bat hola, o... Hori da, tomate mezelako mira. antzeko landara, Landara baina bat. luzatu egiten da. Bai? Eta gero, ertertzizko, bolak, hola, txintxilizka deltze, hola ziltzen da. Super Bai. Horrela giltzen dira. Bale. Oso arki. Eta gaina gauza bat... Ikusi izan ditut dendetan, baina geolako esplikazioa nire etzat baina tokatu entzutia. Bai, eske oso kuriosu da, porque etxako bate sartzen bate moskitoek eta zer ez. Barruan oten dira, zabaltzen dizu hola. Zara, dekoratzeko bakarrian, nogio jateko ere bai? Jateko bai. bueno, jorraten dut, Tomaten bai. familiko ja, bai. Mira. Goxo. Bale. Orduan, etxeko ikutuak, Hori. Gaurko lehen biziko atera, txerri ibirikoaren mazaila. Azken ukituak izan da bagatoz. Barazkiak ebaki eta oliotan zueztitu. Txerri mazailak oliotan gorritu. Barazkiei banan-banan ardo txuria, koinaka eta kaba gehitu eta murriztu. Ura eta tomate frijitua ipini, azkena txerri mazailak eta guztia erregozi. Eta aurkeztu.